Agenda atala hitzak dioen bezala, agenda hitzorduen bilgunea da. Bertan, udalekin egitasmoaren barruan antolatzen ditugun edo kanpotik interesgarriek iruditzen zaizkigun hitzorduak sartzen ditugu. Alde batetik, hitzordu bakoitzak bere aurkezpentsua dauka, eta horretaz gain, eskubiko zutabean, hilabete bakoitzeko ekintzak zein diren edo agertuko zaizkigu markatuta. Abenduan ez daukagunez, ez da agertuko. Bestalde, etiketen kuadrotxo bat ere aurkituko duzu bertan, zuzenean hitzorduetara joan ahal izateko. Beste misteriorik ez du atal honek. Eskerrik asko. Zaintza atalean gaude. Atal honetan, komunikabide hedabide desberdinetatik biltzen diren albisteak zintzilikatzen ditugu. Beti ere, euskara teknikarion beharrei zuzendutako albisteak eta interesgarriak izan daitezkenak zintzilikatzen ditugu bertan. Atal honetan sartuz gero, eskubiko aldean, albiste bakoitzari emandako balorazioa ikusi ahal izango duzu. Aldi berean, eskubiko zutabe honetan, etiketak aurkituko dituzu, zure intereseko gaietara zuzenean joan ahal izateko. Besterik ez, eskerrik asko zure arretagatik.